Basoaren erdiko etxe gorrian Katu polidua bizi zen, katua gorria zen etxea bezala. Bakarri zegoen, ez zeuken janaririk. Poltsa bat hartu eta baso erdira joan zen janari bila. Bidea bisagu bihurri topatu zituen, baina katua harrapatzen saiatu zen. Baina hauek alde egin ziote. Orduan, katua, triste eta saire, janari bila jarraitu zuen. Janari bitu zuen, lurretik zator bat aterazan koska moturrean egin zuen. Ai, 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 ze mina eta gaua eta gatua jarraitu zuen gaua iritsi zen. Katu etxerako bidean ume bat batu zuen. Katua umearen gana burburdu zuen. Jandoi dore logel ditu zen. Izade batek ikizu zen gatua eta zaz harapatu zuen. Zer erdura, zehara egin gatu den berarekin? Iztaria zuzen zena jarri zion gatuari. Iztaria atu zunean lo basoko elantxo lunez askatu zuen. Ano, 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 dona la lonche. Muchos animales. Oveja. Peso, gallina, caballo, siete. Es natu eta Joselito txitaren eta Bartolino zal, diaren laguna egin ziren, hauek gozaltzerako bidatu zuten Bartolinok belarra. Joselito karta eta Rudolfek ez niago zelduzten tripa beti ondoren. Parkera jun zire eta zuka saltan ari zirela katu maltzur bat etorri zen. Katu matxula pedazekana ubiltu zen. Lulol eta lagunak zokasanto horaztela duen. Katu matxula pozik pedazekin jolaztu duen. Ebia azile. Ea koika. Zuru bat egoi zen. Nagunek entu ikute gugu. Eguztea, atera, zei. Laguna,
Semilla da joan ziren. Trurol, trurol, dun zauden. Rudolf, Rudolf, non zaude. Hemen ago lagundu. Hor dago zuloan guazen laguntzera. Rudolf, ondo zaude. Bai, baina ezin naiz atera. Lasai, Rudolf. Botako dugu soka bat eta aterako zaitugu. Rudolf atera zutenean, danak merienda goxua joan ziren jatera.